zer gertatzen den barruan ikustea, Googleen ibiltzea bezala da. Eta Googleen dena daki ibiltzea. Gure ikusiko. Orduan, ikasi egin behar. Eta esaten duzuen, gaur batzueti, eta zizimatu urte barru izango da, ez daki zer. Sartuko zezkigu ikasleak. Eta hirugarrena, bada, iniziatiba hartzea. Hiru puntu horiek dira, repito, super globales y generales, eta que cualquiera es momento de joder. Jo gine etorri zegoen guain, esplikatzea, horretarri dago. Baina, ikusten ditu da arazo gehienak, zer ikusi horrete hiru gauza horrekin. Eta telebistak erratian agertzen diren kasu larri gehienak dira hiru puntu hauetako batean akatsa dagoela. Eta la mayoría de los casos es eso. Askotan da utzikeriatik. Askotan da utzikeriatik. Bestatzen da, bildurragatik ez dira gai gure ume horiek dauden lekuan sartzeko. Batzutan incluso ez degulako ikusi nahi zertan da luzen. Beste batzutan, dagoen familia antolaketan, eta pasak aldatu egin direlako azkeneko urteoetan, segurazki seinala bakarrik igual litzen dira, eguneko genukena, baina denbora gehiagon, eta denon gorra egiten, bazen ditugu kontrolatu. Nik uste batez ere, hiru